Emakumezko lehoirik bazegoenik akaso baten batek ahaztua izango du gaur munduko talderik onenaren aurka du partida martxoaren 8-aren bezperan Atletikek erreginaren kopan. Tira, edonolare gaurko eguna, gazenolako eguna lagunok goazen sintonia saldatzeraz, politika gintzan umore azidoa erantzi ezean, nebada, zenbat albiste eskas, Nafarroako parlamentuan indarrez sartzen ahalegindu dira ustez, nekaza diren zenbaitzuk foru poliziak ez die sartzen utzi, eta bien bitartean, aspaldiko partez, ohitura zaharrak ez galtzeko makrooperazioa Polizia Espainiarrak Nafarroan zabaldu duena. Hau dena gutxi ez balitz, ertzaintza astelenean, asteartean, asteazkenean, egunero du izpide, zauritu gehiagoren berri hori bai, baina zer gertatu ote zaio? Pradales jaunari, Madrilaldean. Hoy tenemos el honor de recibir en el Fórum Europa al presidente del Partido Nacionalista Vasco, don Andoni Ortúzar, eta zer gehiago? Que va a presentar a nuestro ponente de hoy. Zer gehiago? Candidato a lehendakari por el PNV. Lehendakari hautagaia Madrilen aurkeztera joan da Eusko Alderdi Jeltzalea eta trepa zer da pasadena? Don Imanol Otxandiano. Bai, hau egiazkoa da. Manipulatutakoa bukaera izan da. Aurrekoa ez? Perdón. Don Imanol Pradales. Ikusten duzue gaurko egunak ere, zer nola utzi digun, ez? Aktualitatea zidua bandejan, zerbizatuta. La anécdota del día. Ba, alaxe, kontu eta komeri zerresanik etzegu falta, tira, ekin diezaiogun gaurko egunari. Bagenekien, Txibite Euro eskualdeko buru izendatu dutela, hain zuzen ere puta ere deitu zioten bigarren kapitulua. Izan dugu gaurkoan izan ere Nafarroako ganberan indarrez sartzen ahalegindu dira lehen sektoreko zenbait ordezkari. Foru poliziak ekidin egin du, baina argi, ze gertatzen ari diren ezoiko kontu guzti hauek zerpentsatzeko aukera eta beharra ere eragiten duten. Gauzak honela, lerroburua lehen horixe izan duzue, baina bigarna segidan datorkiguna. Nafarroatik aldendu gabe izan ere, Polizia Espainiarrak makrooperazioa abiatu du. Ohitura zaharrak berreskuratzeko ahaleginean itxura guztian arabera, azenolako giro bitxia dugun egunotan, eta guzti honi heltzeko beharra ere, ez dakigu nondik hasi, nondik buka, ez dakigu jaboa Arrasate Euskal Selekzioaren buru jartzeak ere, zerbait mugiarazi duen edota Atarrabiako armarriaren auzia. Guztia koktelera barruan sartuta, osagaiak zalantzarik ez, analisirako tartearen beharra ere noski baietz. Hoy tenemos el honor de recibir en el Fórum Europa al presidente del Partido Nacionalista Vasco, don Andoni Ortúzar, que va a presentar a nuestro ponente de hoy, el candidato a lehendakari por el PNV, don Imanol Otxandiano. Perdón, don Imanol Pradales. La anécdota del día. Eta garailea da, hanka leporaino sartu duena, edo akaso sare sozialetako kolpe bat izan da, dozer pentsa genezake, dei iezadazu Imanol bezalako sare sozialetako kontuak ikusi ditugulako, kanpaina atari honetan. Maialen Ferreira, halako aterrizajea prestatu dizugu, gaurko analisirako tarte hau, benetan modu xelebrean datorkigulako. Zer sensazio geratu otera zaio ustezko Imanol Otxandiano alegia Pradales jaunari? Ba, behitxu ez, bidean ikusten dira aurpegiak, ez? Azkenean bera EAJ Pradales,
presentatu nahi izan du, ez? Eta azkenean, zelan nirrentzaio, bakarrik izaera izan da, hasiera izan da, barkatu. Baina azkenean ikusten da, ez dela ezaguna Madrilen behintzatez, eta ez da ia Euskal Herri izan besta, ez? Baina, azkenean, euren nahi izan dutena, da Pradales Urkulluren ondorengoa bezala aurkeztu, eta bere figura, ezagutzea, ez? Eta azkenean hori da lortu izan dutena, baina bideo honekin, ez? Biralaia egin dela, ordu batzu pasadia, eta ja Twitterren eta sare sozial guztietan hor dago, ez? Ikusita, Otxandiano honezkero akaso ezagunagoa dela Pradales bera baino, edonola ere, Irlanda aldean, bisita diplomatikoan honezkero, ikusi dugu gobernu berriarekin Otxandiano, egunotan Euskal Herrian dugun polemikatik pixka bat urrun, aldiz, joko zelaian lokatzetan buru belarri sartuta, batetik Erkoreka jauna sineskaitza azken txanpa honetan azenolako olatua harrapatu duen. Pues que estaba bien infiltrado, ¿no? Irudi hauek ikusitalako iruzkin jokosoak zenbaiti ere irakurri diogu segurtasun sailburu batek halako adierazpenak ezin dituela egin, ezin duela tertuliano perfila hartu, baina itxura guztien arabera denetik ikusiko dugu datozen asteotan. Otegi jauna berriz, haserre puntuan eta gauzak bere tokian jarri nahian. Zerbait esateko baldin badu, besteak beste, auzitegitara jo dezala edota gezurretan ariko dela, istilu edota enfrentamendu hauen atzean Euskal Herria Bilduren nahiren bat dagoela iradoki duelako. Desde mi punto de vista, hacer declaraciones de este nivel, de este corte, es muy irresponsable. Nosotros no estamos detrás de ningún incidente. ¿Por qué íbamos a estarlo? Y la pregunta es, ¿por qué alguien tiene interés en hacer creer que porque quieren barrar la campaña electoral? Bueno, esta es la pregunta. Akaso honetan etekin aterako duena hain zuzen ere Euskal Herria Bilduren beste muturrean egon daiteken indar bat izan daiteke edota eskuin muturrak izan dezake alako esku beltza ertzaintzaren baitan estelako gatazkarik falta. Deigarria egin zaigu, gaur Eusko Irratietan, Radio Euskadin entzun dugu eskuin muturrak, zorionez Gasteizko Ganberan duen legebiltzar bakarrak esandakoa. Si lo dice Erkoreka, que es el consejero de seguridad, digo yo que buenas fuentes tiene para poder hacer esta afirmación. Erkoreka sailburuak lagun jatorrak bilatu ditu, ez dakit honekin zer etekin posible izan dezaken Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskunde kanpaina honi begira. Akaso polarizazio baten bila ari daiteke, kasu honetan Erkorekaren edota Pradalesen alderdia, Pradalesek berak nahiko adirazpen antzerakoak egin dituelako Erkorekarekin lerrokatuz. Bai, azkenean kanpaina zikina izango dela hori bagenekien, ez? Baina ez nuen espero horren bezperako, ez? Azkenean ikusten dugu ertzaintzaren portaera aste hauetan oso larria eta oso bortitza. Eta ez bakarrik Gasteizen manifestarien aurka, edo futbol partidetan segurtasunak kentzen ari ziren hooligan edo futbol zale hoien aurka baizik eta handik pasatzen ziren pertsonen aurka ere, zaila ziola besta ze motatako pertsonak azkenean jipoitu, ez? Gaur emakume bat larri dago ospitalean, baina beste egunean, ez? Mutil gazte bat Tolosan, ez? Eta azkenean hori ikusten da. Eta EAetekin bat lortu dugu dezakeen EAJ, behar bada saiatuko da hori, ez? Errua Bilduri botatzen edo radikal batzuk dauela esaten eta radikal hoien aurka segurtasuna beharrezkoa dela erabiltzen, baina azkenean ikuste dut, ez, herritarrok badakigula zer dagoen horren atzean, eta ez dela beharrezkoa horrela ertzaintzaren eredu hori eukitzea, ez da horrela era hain bortitz baten agertzea, ez, badakigu, oinala urte batzuk, eta oraindik bizik zegoenean edo atentatuak egiten zutenean, ez, olako bortizkeria ertzaintzatik zegoen, baina eskikau bortizkeria hori mantentzen ari dira eta hemen violentziarik ez dago, hortaz zertarako, eta azkenean, zailburuak egin duen agerraldia alde batetik barreska edo
edo, bueno, bai hori egiten, eta gero beste balde batetik, bestei errua botatzen, bera izango banintz, arduratuta gongo nintzateke, eta ikerketa bat egingo nuke ertzaintzaren barruan, eta baita kanpoaldean ere. Ze azkenean, hau bakarrik hasiera da, oraindik ez da gara sartu kanpainan, eta bueno, polizia horrela jarraitzen baldin badu, zer espero dan gizarte honetan. Ez du itxura honik, eta badirudi halako gatazka giro bat auspotzeko interesak zenbaitzuk izan ditzaketela, ikusiko dugu zenolako garapena duen, eta akaso proposamen konkretuen faltan izan gara, eta azken egunotan polizia indarkeria edo eta polizia eredua bera lehen lerrora etorri da. Horri helduko diogu zalantzarik ez dugu, baina ez dugu ahaztuko testuingurua pixka bat begirada zertxo eta altxata, estatu mailan den giroak ere zuzenean duela eragina, ustelkeria auziak, Alderdi Popularrak gobernua eskuratu nahi du kosta ala kosta, amnistia legearen erabakia, legeak aurrera egingo duela, baina ala eta guztiz ere Puigdemonten atzetik segitu nahi dutela zenbait epailek, ez dela berrituko Kontseilu Judiziala, azenolako saltza daukagun Maialen, lagundu gauzu hau zertxo bat gehiago ulertzen, lehen aipatzen genuen, dei ezadazu Puig eta ez Koldo? Bai, bueno, ez azkenean PP eta epaile batzuk saiatuko dira, naiz eta amnistia legearen aldaketa hauekin aprobau saiatuko dira barrerak sartzen eta blokeatzen, ez? Baina egia da, amnistia legearen aldaketa horiek lortu nahi dutena da, edo behintzat borondatea da, prozeseko pertsona guztiak amnistiatuta egotea, ez? Hori aurrera pauso oso handia da, ez? Eta azkenean, ikusiko dugu ze hori lortzen den ala ez. Gero bai, jakila terrorismo, tortura eta traizio hori mantentzen dela amnistiatu gabe, hori bai, beste lerro buru bat dago, ez? Ze da traizioa eta zerrez, ze badakigu zer da terrorismoa gutxi gora bera, naiz eta epaile batzuk saiatzen terrorismoa gero behin eta berriro jartzen hainbat pertsonen politiken aurka edo bintzat saiatzen terrorismo kasuak sortzen behin eta berriro, baina zer dago traizio horren edo Espainiaren traizio horren atzean, ez? Behar bada, oraindik amnistia lege hau aurrera pauso bat izatea, baina ez oso handia besta. Ohitura, neko txarra baitu, Espainiako estatuak, besteak beste, terrorismo delitua egotzi izan duelako, jardun politikoagatik, 6 urte horiek zenbat eta zenbatek irentsi ote dituen. Tira, luzatzeko aukera gehiagorik ez, Maialen martxoaren 8 bezpera da gaur, egun berezia, zaintza kolektiboaren eskubidearen aldeko greba orokor feministatik gatoz. Zenbaitzuk akaso esango dute, ez dakit, deialdia kaso apalago datorrela, azaroaren 30 izan zelako leherketa. Nola aurre ikusten duzu biharko eguna? Uste dut ez, justo hartzen da, bai greba orokorran eta baita faltzan urtean egon ziren, reivindikazioak, zaintzaren inguruan, eta urten berriz berdina eskatzen da, zaintza sistema publiko bat eta privatizazioaren aurka. Hori bai Bilbon eta baita Euskal Herri osoan kolektiboek esan dute eta adierazi dute horrela, eta azkenean ikusiko dugu, ezin dugu ahaztu 8M hau ia kanpaina barruan sartzen dela, eta hortaz begiratu behar dugu zer proposamen egiten dituzten alderdi politikoak, entzun izan dugu adibidez, Andueza esaten bera lehendakari izango balitz, Emakunde berriz sartuko zala gobernuan, baina hori behar bada promesa bakarrik da, eta gero sartzen baldin bada edo bera gobernuan sartzen baldin bada, ez dago ez lortzen, ez? Azkenean 8M askok erabiltzen dute, euren kanpaina egiteko, eta benetan ez zaie axola politika feministak, ez? Hori bai, erne egon behar gara, eta zer moduz doian eguna.
Alaxe, ikusi beharko, indar politiko bakoitzak zer nolako eskaintza duen, hauteskunde kanpaina honetan ez du guaztuko, baina tauromakia zibilizazioan izan den ariketa demokratikoena dela, esatera heldu zen. Hautagai berberak iragarri duela, emakunde berriz ere lehendakaritzara atzera bueltan eraman nahi duela. Tira, parentesi hau alde batera utzita, martxoaren 7, martxoaren 8 bezperan gaur, egun handia, Samamesen, Atletikek munduko talde honena Barça izango duelako aurkari, erreginaren kopan ez dugulako ahaztuko, emakumezkoen futbolak atzenolako alegina profesionalizatzeko eta publiko zabala ere erne eta zaletuak ere bertan biltzeko. Zenbaitzuk gainera, dagoeneko urratsa eman dute estadio handietan jokatzeko eta hori izango da, gaurko hitzordua, Samamesen. Lehen ikusten duzu, girorik ez da faltako, eta Atletikeko emakumezkoek norgehiagoka garrantzitsua finala bezalaxe jokatuko omen dute. Hori da, ez, eta horrelako ekitaliekin mantzematen da, ez esaten dutenak emakumezkoen futbola ez dela futbola, ez dakitela SBS futbolari buruz, ez, azkenean emakume futbolariak kristoneko aurrera pausoak eman dute, bai gizartean eta bai kirolaren munduan, eta azkenean, oso albiste pozgarria da, ikustea estadio guztiak emakumeak jolasten dutenean bete-beteta, ez? Eta nik uste dut hori atletiko emakumezkoak eta baita ere realekoak ere lortu izan nahi dute, ez? Eta oso garrantzitsua da. Laxe, Maialen, hor izan beharko dugu, futbola gehiago da ala gutxiago gustatu, futbola baina askoz ere gehiago delako, auzi hau dena, mila esker, beste behin ere geurean izateagatik. Iruditxo hauekin agur esango dizugu, Atletiken partia garrantzitsua, baina ondo aipatu duzun bezalaxe, euskal talde hainbat direlako, horretan buru belarri ari direnak. Gabon pasa, Maialen. Gabon, eskerrik asko. Ez aldizu indarrik ematen alako futbola ikusita, emakumezkoak hain ahaldunduta eta zelaiaren erdi-erdian, joko zelaiaren begi puntu horretan. Hala segitu beharko dugu eta martxoaren 8 bezpera izan da, are arrazoi gehiago. Reala ere hortan dabil, Osasuna, Alabes, euskal taldeek ahalegina eta bidea zabalik dute, baina zalantzarik ez dugu, gaur Atletikeko emakumezkoek Barçaren aurka duten partida sonatua izango dela. Ustekabeko bira drama
zoriontasunaren erradikalizazio fase baten. Eta azken txanpa honetan, kultur kontuak noski baietz eta Anariren azkena. Gaur bertan aurkeztu du Bilbon, kafe antzokian, eta diska berria entzuteko parada laster izango duzue, zuzeneko birari ekingo diolako Azkoitiarrak, eta korrika Bilbotik pasako den egunan bertan gainera, kafe antzokian bertan izango duzue. Tira, gaurkoan, esan da bezala, disko aurkezpen honen berri ekarri nahi izan dizuegu, Anarik bere ibilbidean beste urrats bat emango duelako, eta gainera nolabaiteko bilduzketa ere bai. Adi, zenolako mezuak dakartzan, ziur, orain arte bezalaxe, barrenak ere mugitzeko ahalegin horretan garailaterako dela. Eta musika kontuak izpide hartutan nola ez dizuegu aipatuko, gaur osteguna izaki, musika zuzenean saioaren ale berri bat, badakizu, egunotan aipatu dizugula, 250 saio horietatik gertu dela honezkero, eta gaur ere hitzordua baduzue, ez utzik egin, badakizu, Hamaika Telebistako bigarren saio ikusiona dela musika zuzenean, eta gu noski baietz, berau, promozionatzeko prest. Eta maiatza gertu, aizue ez dugu ahaztuko, herri urra txate joka izango dugula, eta Senpereko lakuaren inguruan berriz ere, beste urte batez, milaka izango garenak, bertan bilduko garenak. Eta doinu artean noski baietz, eta soinu banda, aurtengoa gainera, zer esan emango duena, Neomak taldea duzue, baina argiz Nerea Ibarzabalen letrak dijoazkio, atxikita, beraz, akizuen, YouTubeen sartu, harakatu, Neomak, herri urrats, aurtengo abestia, eta hasi motorrak berotzen gu geu ere han izango baikara. Besterik ez, osteguna badakizue asteren azken txampan buru belarri sartzeko
tenorea dugula, eta asteburua ate joka, martxoak 8, korrekako antolatzaileak ere hemen bertan izango ditugu, eta nola ez ekipo osoa, Naroarekin batera, Zuriñe Rodríguez, June Jartza. Zer esan, hemen nahi zaituz dugula, baita asteburuan ere, badakizue, eskertuak beste egun batez, musu bat gabon. Putzu batean islatutako, lainoak bezala, lokatzartean talereran. Hor gaude, argi ikusten duzun bezala, zure betazalak ireki gabe. Itzen uolde, eten gabe bat, bere urak azitazi, aize ufada ezin duzuna, besoekin geldiarazi. Nor mugatzen du lurra, nor bukatzen du lurra, geu aldin bagara, geure lurra. Zubiak sortzen, jaikitzen da erortzen, ikasi dugu urratxak elkarlotzen. Hortzadarra darizu, eskua urretik, zerbait esan nahi dizu, desagertu aurretik. Paper batean narraztutako, txoriak bezala, gela barnean taleregan. Hor gaude jaio berrien lehen irria, oraindik mundua ikusi gabe. Itzen uolde, eten gabe bat, bere urak azitazi, aize ufada ezin duzuna, besoekin geldiarazi. Nor mugatzen du lurra, nor bukatzen du lurra, geu aldin bagara, geure lurra. Zubiak sortzen, jaikitzen da erortzen, ikasi dugu urratxak elkarlotzen. Hortzadarra darizu, eskua urretik, zerbait esan